Ikastaro hau herritarrei orokorrean zuzenduta daukagu, horrela pentsatu dugu. Uste dute herritarrei interesatuko zaila, nafarrei batez ere, baina bai euskal herritar guztiei, ze Amaiur gure herriaren historian uste du hito oso garrantzitsua dela. Adituei ere zuzentzen diegu, historian adituei, herritarrei aditu izan gabe historian asko murgildutu den herritarrak daudelako. Eta baita ere, zuzenbideen adituei, ez? Azkenean, herritar bezala eta zuzenbideen aditu bezala ere, Amaiurren galerak eta Nafarroko erreinuaren galerak suposatu zuena hausnartzeko, zientifikoki, eta ikusteko baita ere, gaur egunean ze isla da izan du. 1512tik 1522 tartean, gerra bat sortu zen, konkista bat egin zen, eta Nafarroako erresuma galdu zuen bere garaiko independentzia. Eta gaur egungo Nafarroako komunitate foralaren lurraldean erresistitu zuen azkenengo gaztelua Amaiur izan zen. Munduko herri guztietan memoria tokia daude eta gaur euskal gizartean memoria historikoa edo gertuko memoria oso importantea da. Pixka bat urrunago begiratuta duela 500 urte gertatutako hura baita ere memoria bihurtu da. Eta guk aldarrikatu nahi dugu memoria toki horien azpian sentimentoa daudela, ideologia ezberdina daudela, ikerketa zientifikoa dagoela, sentimentuak eta guzti horren azpian sortzen dira memoria tokiak. Adibidez, hemen Euskal Herrian badaukagu Gernika, edo baditugu memoria historikoaren arloko toki esanguratsuak direnak, adibidez, San Cristobalko espetxea Iruñan, eta Amaiur da hoietako bat. Gu jaso ditugu sentimentu guzti horiek eta gure aurrekoek idatzitako guztia eta aztertzen ari gera soziologikoki, juridikoki, arkeologikoki, ze gertatu dan toki horretan hain barneratuta eukitzeko euskal gizartean. Gure ikastaroaren plantamentua abuztuan da, abuztuak 4 eta 5. Zergaitik data konkretu horietan? Hain justu koinzitzen duelako urte hurrenarekin. Eta guk nahi izan dugu errespetatu hori. Horregatik, abuztuko plantamentua. Eta badakigu, ezin dela izan ikastaro guztiz akademiko-zientifiko bat. Nahiz eta plantamentua zientifikoa eta akademikoa izan, saiatu gara zerbait irikiago egiten eta udarakin ezkontzen. Orduan, egongo dira goizetan, goizero, bi goizetan mailak, 2 maila egongo dira, akademikoak. Baina arratsaldetan ja dinamika izango da, gaztelua ikustea, astarnategia ikustea, bisita gidatua egitea, kontzertu bat egotea, kontzertu bat abesti zaharrekin, garai arteko abestiekin, liburu baten aurkezpena, bertako produktua dastatzea, udarako giro batean, naiz eta ikastaroa bera, guztiz zientifikoa, unibertsitateko aditua, unibertsitateko adituekin, akademiko oso garrantzitsuekin egin, giro horretan egitea pentsatu dugu, uste dugulako herritarrentzat egokiena izango dela. Baztango bailarrarentzat eta Amaiurko herriarentzat oso importantea da udako ikastaro hau, eta atzera begira duela 100 urte gure aurrekariek erabaki zuten marmolesko obelisko bat eraikitzea. Garai hartan oraindik ez genuen gure Euskal Herriko Unibertsitatea sortua. Gaur, 21. mende hasieran, badago, eta horregaitik gu joan behar dugu area gure unibertsitatearen eskutik, garatu dugu kultura zientifiko bat, eta baita ere zabaldu nahi dugu zientzia hau hiritarren artean. Eta horregaitik ikastaronek irikitzen ditu ate guzti horiek, eta nolabait ere adierazten du gure euskal gizartea zientzian oinarritzen dela.